eta Txiribiton, prest altzaudete egaldia hasteko? Dena prest! Nitxo pixka bat, Txiribiton, zenba bokadillo sartu ditu motxilan? Hiru besterik ez, hausta posible, gozeak akabatuko baitik, gelditu den dena. Orain ez dago gelditzerik. Pasea, entzun, gu ateratzeko prest! Ezetz? Baietz! Txuri, Mure, Txiribiton, ilargira zoazte! Ondo pasa! Sei! Ilargian lau behi, Bou! komonera Juan eta Prost, Lau! sardina bakalau, Ero! txiruliru, Bi! txibelena txirri, Bat! alkando lauratu xaz, Zero! aitona baldomero. Mirri, Txiribiton, aldendu beharra daukagu, sakabanatu beharra daukagu. Baina kontu zibili, ilargian gaude eta ez dakigu zer topatu dezakegun hemen. Kontuz. Konforme, Txirri, ni alde hartatik joango nau. Baina, Txiribiton, lehen da bizi, pasaidak motxila, bizkor. Bizkor, bokadilloak hemen zeudek eta... Gopera, Txiribiton! Mirri. Bokadilloa nire ditu! Txiribiton, xo! Zerbait mugitzen somatu dut. Ez dakit zer den, baina mugitzen ari da. Hori ziur. Baina zer da hau? Zer? Beldurra aldu zuen Mirri eta Txiribiton? Guk ez dugu inoz beldurrik izaten. Dardarka geudek hemen hotza dagoelako. Hotza hundian dago. Hotza? Ez dut nik ba hotzik sentitzen. Gehiago esango nizueke, gezurra dirudi, ilargian egonik, temperatura ona nabari da. Eta oraindik gehiago, ziur nago kaskoa kenduta ere, hemen ondo arnastu daitekela. Kaskoa kentzera noa. Txirri! Zaudete. Txirri, ito egingo hasi. Txirri! Enizuenik esaten ba, hemen arnasa ondo hartu daiteke, eta gainera, ez du bate hotzik egiten, Mirri eta Txiribiton. Ez du bat ere hotzik egiten. Arraxoi, arnaxar daiteke. Txirri! Zer? Txirri! Zer? Gaudela ilargian, Ez dirudi, baina ilargian Ilargian gaudenik, Orduan, zer dira hemen dauden ilargitar guzti hauek, ai ama, ilargitar Egia esbeteta xo! da. Ilargitar esbeteta xo, Txiribidon! Dena, zer Txiribiton? Pelas! Hemen ere, dena ilargita. Mirri, Txiribiton, zatozte. Bai. Kortesia apur bat, ea. Bai. Ea. Arratsaldeon, ilargitarro. Baizpare, arabiraz esango zia. Ea, zei. Ea, zuek, Gustatu zaie. ulertu duten honbait, ea. Bai. Zuek izan ilargitarrak, ez da? Txiri, hiri inork ez dik etxer entenditzen. Utzi gure kontura ikusiko, Txiribiton, Ja. eak utxile. Zuek izan ilargi planetako biztanleak. Zuek. Basekiat.
Murtzianoak izango ditu. No izango dira murtzianoak, Mirri, izatekotan martzianoak izango lirateke. Eta hauek ilargiko biztanleak dira, begira. Zuek ilargitarrak, bai, baina gu hirurok bizi lur planetan gu. Ez ditek ulertzen, begira, honena izango da presentazio aurkezpena egitea, begira. Zuek noski gure izenak ez jakin. Begira, nire izena da... Eta askar honen izena da? Txui, daki gauza bat? Zer? Iruditu zaidak gure izenak ezagutzen dituztela. Nola iruditu? Goiti beraz ekizkite gure izena. Akaso, txiribitonek arrazoi du, noski. Nola gure diskak eta kasetak eta mundu osoan zehar sakamaratzen diren, akaso ilargira ere iritsiko ziren eta horregatik ezagutzen dituzte gure izenak? Noski! Noski! Universalmente eta espazialmente famatua gaituk. Aizu, gauza bat. Eta gure diskoak ezagutzen badituzte, gure kantuak ere ezagutzen, ez da? Ezagutzen alduzue kantori txirri, mirri eta... Aizue, eta denok elkarrekin kantatzea nahi? Bai. Horixe, bai, oraintxe bertan gainera. Musika saziko gara! Aizu, hemen daukazu erritmo berria. Jarri dantzan, oraintxe bertan, oinaketa gerria. Inoizu, triste basoneta lan nizgainezka. Gukana etorri, alakorik ez da. Oinazte guztientzako erremedioa. Malkoak bihurtzen ditugu, irribar gozoa. Gure txiribiton zortzigarren marabila, pozaren leio guztiak zabaltzeko maratila. Txirri-mirri eta txiribiton, abizkidona gara benetan. Txirri-mirri eta txiribiton, kuadrilla traketzena, baiet. Inolaz ere guztiz animatu, hirurok ederki asko dakigu, zuek nola zirikatu, gorputz hori